hau erronka handi bada, komunitatearena, elkartegintzarena, izan ere gurean Gipuzkoa zerbait baldin bada komunitate bada. Eta etxean gaudenez eta hemen naiz eta jende asko egon eta dena pertsona konprometitua zeaten enean nik konpartitu nahi dezuekin gogo eta txiki bat oso personala dana, baina seguru nago ulertuko dizutela edo behintzat uste dut askotan ulertzen ditugula hainbat elementu adibide txikiekin. Eta justo ona sartu aurretik Antonio Camposekin gurutzatu naiz eta esaten nion, seguru aski urteko egunik txarrenetakoa neukala gaurkoa, atzo etxean denekin asaratu nitzelako. 4 seme-alaben ama naiz eta gurean 6 bizigira eta txakur bat lan asko daukagu etxean. Eta gutako bakoitzak ez badu berea egiten, edo beretik zehoze jartzen, komunitate txiki horrek ez du funtzionatzen. Eta hortaz gutako bakoitzak bereari egiteari uko egiten badio edo ez badu egiten, komunitateak ez du faiatu egiten du. Eta hor, astintzeko modu asko egoten dira, eta hortan ez dugu beti asmatzen, ez erakundeok eta ez da ere ama edo gurasoek. Alegia, agian denekin asarratu eta muturra jartzearekin ez dugu asmatzen, agian ez da hori formularik onena, baina bai, egitekoa daukagula komunitatea funtzionatu dezan. Bakoitzak bere egitekoa egin dezan gaur, bihar eta hurrengo egunetan komunitate horrek funtzionatu dezan. Hemen ez zaitezte alarmatu, gore komunitateak ondo funtzionatzen du, baina gertatzen dira horrelakoak. Eta horrek eragin zuzena dauka familia baten edo dauka eragin zuzena gurea bezalako lurralde baten. Hau adibide txiki bat besterik etzan. Baina nik eskatzen baliman hau nola egin behar dan, momentu batean komunitatea failatzen duenean mikro alor batean, gurea bezalako lurralde batean kezka hori askoz ere handiagoa da. Ez dakigulako nola eragin, ez dakigulako nola egin komunitate hori astintzeko. Eta behar dan bezala funtzionatu dezan, bakoitzak berea jarriz. Aita Barandiaranek esaten zuelako, ez gara gure baitakoak. Alegia, guta zaratago asko dago, eta gutako bakoitzak asko egin dezake komunitatearen mesedetan. Komunitatea geralako guztiok. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere egitekoan edo bere hausnarketak egiteko momentuan identifikatzen ditu hainbat erronka. Eta erronka horietako bada adibidez demokrazian sakontzea. Eta demokrazian sakontze hori gaur mahaigainean jarri nahi dut, ze azkeneko egunetan ikusi dugu nola Donald Trump bigarren aldiz Estatu Batuetako presidente bilakatu den. Eta emakume demokrata bezala horrek ikaragarri kezkatzen nago. Eta ikaragarri kezkatzen gaitu gutako asko eta asko seguru nago. Eta hori hala da populismoak sekulako gorakada izan duelako. Eta ez da kezkagarri bakarrik Donald Trump bera presidente izatea. Kezkagarri dana da hainbat eta hainbat pertsonek Donald Trumpengan konfidantza jartzea. Hori da benetan kezkagarria dena. Eta horrek kezkatu beharko gintuzke hemen Gipuzkoan. Zergatik? Populismoaren gorakada ikaragarria da bakoitza berera juten dalako. Ez dagoelako komunitate zenarik eta ez dagoelako kohesiorik. Eta bazterkeria gailendu egiten delako. Hortaz, kezka horretan oinarrituta, gurean ikusten dugu Gipuzkoak gaur egun oinarri sendoak baldin baditu eta oinarri sendoak ditu hainbat eta hainbat alorretan, da ibilbide bat egin degulako. Eta ibilbide horri esker iritsi gerala gaur egun geran honetara. Eta Maitena berak aipatzen zuen, Gipuzkoa bere lehenengo aipamena idatzizko eskribu batean duela 1000 urte. Izan zen. Hori da, daukagun azkeneko datua. Egon daitezke aurreragoko esku-iskribu batzuetan ere bestelako aipamenak, baina gaur egun ezaguna dan bakarra, orain dela 1000 urtekoa da. San Telmo Museoan ikusi dezakezute liburu hori, Zaragaozako Unibertsitateak utzi diguna. Baina euskaraz esaten da, izena duen orok duela izana. Alegia, duela 1000 urte, nunbait, Gipuzkoa ere, noski existitzen zela, baina komunitate bat osatzen zuela. Eta honek ekarri gaituela gaur egun geran honetara. Eta mundua hain azkar aldatzen ari da momentu honetan, geuk ere, erakunde bezala eta elkarte bezala, gizarte aldaketa horiek aztertu behar ditugula, horien inguruan gogoetak egin eta astindu. Etxean egiten dugun bezala astindu. Etorkizunean ere, komunitate sendoa izan dezagun,
Gipuzkoa sendo egoteko, gure herria sendo egoteko, eta bide hori egiteko berme guztiekin. Eta elkartegintza ez dago horretaz salbu. Alegia, askotan esaten dugu, en Gipuzkoa es un territorio muy solidario, hay más de 40.000 personas que dan su tiempo, gratis et amore, a favor de la comunidad, pero también hay mucha preocupación en relación al relevo generacional. Están cambiando muchas cosas, están cambiando los perfiles y, bueno, parece que el asociacionismo está cambiando porque las personas se están especializando probablemente más. En cualquier caso, el asociacionismo es fundamental para la construcción de una comunidad y la comunidad es fundamental para la democracia y es fundamental para un territorio y para un país como el nuestro. Hortaz, noizean behin komeni da gelditu, pentsatu, astindu behar deanean astindu, elkarrengandik ikasi eta bide bat egiteko. Orain arte egin dugun bide hau ez delako kasualidadea izan eta etorkizunera begira geu ere ez gaudelako munduan gertatzen ari den hainbat gauzetatik salbu. Gipuzkoa ez da irla bat, gure herria ez da irla bat. Eta hortaz, gaudela ez bakarrik kontenplatzeko, baizik eta eragiteko. Eragiteko guztiak, eta ni ez naiz ari zuen inundik inora lezio bat ematen, ze hemen zaudeten guztiek zuen denbora ematen dezute, eta hortaz, zeuek zeate eragile. Baina hemen, pentsatu behar dugu, gogoeta egin ere, ikusteko etorkizunean nola aritu behar dugun komunitate hori sendotzen jarraitzeko. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, lankidetzarako noski prest, aitortza egiten dezuten lanagatik, baina berriro diot. Badaukagu hainbat elementu hausnartzeko, eta bide hau elkarrekin egin beharko dugu etorkizunera begira ere, hemendik 1000 urtera ere, Gipuzkoak jarrai dezan bere bidea, jarrai dezagun komunitate sendo bat izaten, oinarri sendoak dituena eta gutako bakoitza zaintzen duena. Danok izan dezagun, helburu bezala, ongizate osoa. Eta horixe da, eta ez bestea Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburu nagusia, eta horretan bide lagun izan behar dugu guztiok. Aprobetxatu dezagun gaurko eguna benetan gogoetarako, eta behar baldin bada ere, elkar astintzeko behar dan bezala, hanka sartu gabe, eta hanka sartzen baldin badugu, elkarri lagunduz, bidea berriro ere elkarrekin finkatuz. Eskerrik asko guztioi zuen denboragatik, egiten dezuten lanagatik, eta gogoeta konpartitu honengatik. Eskerrik asko.